Joan behar da gaurkoa, badakizu nola den bihar biharkoa. Badakizu nola den bihar biharkoa. Mutilak zerbait dauka, gordetan, praketan, izketan hasia zaitez dakit benetan. Bihar biharkoa dio tonu txar horretan, kontatuko izut 9 hilabeteetan. Kontatuko izut 9 hilabeteetan. Ordurako buruan nolatan preskatu, egin biharko dira 1000 testatu. Aurdunez ez gelditu eta kezkatu, ta mobiltzen bakirik ezazu eskatu. Ta mobiltzen bakirik ezazu eskatu.